Bueno, ba, hemen elkartu gara Jokin da biok. Politika sailetik, ba, pixka bat, aurtengo urteak eman dizkigun gertakari nagusiak edo errepasatzeko. Hasiko naiz pixka bat bakegintzatik edo. Eta hor, bueno, ba, eragile gehienak nahiko ados egongo dira behintzat, hiru arlo nagusi edo daudela konpontzeko bidean edo konpondu beharrekoak, bat armagabetzearena, etaren armagabetzearena, preso eta ieslarien abestea, eta memoriarekin, egiarekin lotutako guztiarena hirugarrena. Aurtengo urtean, bueno, lehendik zetorren bloko egoera bat edo bueno, bai estatu da, nola baita esateko. Eta oroar urtean zehar ez dira, bueno, lehen bi arlo horietan behintzat, bai armagabetzean eta preso eta islaren inguruan urtean zehar ez da mugimendu gehiegirik egon agerian behintzat. Baina, bai, bueno, azken egun asteetako gertakariek ba, erakutsi dituzte, ba, zeudela behintzat ekinaldi batzuk edo, bueno, blokeo horri aurre egiteko. Eta, bueno, ba, Lusoko operazioak erakutsi du adibidez, armagabetzearen gaian, ba, bueno, estatuen aldetik jarrera blokeatzaile hori edo egonarren, ba, bueno, gizarte zibilaren implikazioaren garrantzia, eta hor, ba, bueno, nabarmentzekoa bada, ja denbora pixkatean, adibidez, Ipar Euskal Herrian egiten ari diren lan guztia. Bestetik presoen kontuago, presotai ez lariena, eta hor baita ere, bueno, azken aldiko berria izan da, euskal preso politikoen kolektiboak, ba, eztabaida zabaldu izana berriz ere, bide berriak jorratzeko lege aldetik, eta baita ere nabarmenduz gizartearekin batera egin beharreko bide bat izango dela, baldin eta ba, bere emaitzak emango baditu. Eta hor, bueno, behintzako goratzekoa bada, ba, daudela urgentziazko egoera batzu, bai zeniden aldetik, eta baita ere perso gaixoenak, edo isolamendu egoerak, edo izan daitezkenak. Azken aldiko beste auzi garrantzitsu bat ere izan da Altsasuko gazten auzia, eta bueno, horrek erakutsi du besteak beste, ba, estatuek errelatoak edo bertsio batzuk sortzeko duten gaitasuna, eta nola errelatoaren kontu horrek baldintza ditzakeen, ba, bai batalla politikoak eta bai orainaldia, bai etorkizuna nola baldintza dezakeen, naiz eta iragana bi buruz hitz egiten dugun beti, errelatoaz hitz egiten dugunean. Eta, bueno, beste hirugarren arlo bat hasieran aipatu dudana, memoriarena, egiarena, guzti hori, bueno, aurten Frankoren altxamenduaren 80. urteurrena izan da, ba, honen garrantzia ere agerikoa da. Eta, bueno, aurten izan den berritasun nagusi bezala agian aipa ditzakegu torturari buruz egin diren jardunaldiak, eta nola 4.000-tik gora torturatu baieztatu diren, Eusko Jaurlaritzak bultzatutako lantalde horren ikerketaren arabera. Eta pixka bat esandakoaren bidetik ere, bueno, bai izan da
ekinaldi bat, tentsioak tentsio, herritarren, eragileen eta instituzioen parte hartzea izan duena. Eta pixka bat urrian, foro sozialak izaera iraunkorra edo hartu zuenean, bai bota zuen mezu hori. Badirudi hau dena oztopo lasterketa bat bezala dela, eta horregatik daukan garrantzia, ez? Herritarren implikazioak sortzen duen indar horrek, baina ba, behintzat bertako erakundeekin lankidetza bat posible izateak. Eta ikusiko dugu hori, ea posible den, ba, 2017an zehar, behintzat oztopo batzuk gainditzen joateko. Bueno, ba, alor instituzionalean nik hiru foko bereiztuko nituzke. Batetik Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan urte hau, hauteskunde urtea izan da. Iazko foru eta udal hauteskundeetatik, aurten iraian egin dian Eusko Legebiltzarreko hauteskundetara, tartean Espainiako gordetarako bi hauteskunde, eta beste. Bueno, hauteskunde urtea izanik, bueno, nolabait, trantsizio urtea ere izan da, hiru herrialdeetan, eta joera batzuk nabari daitezke. Ez batetik, aiotak aginteremu guztiak berreskuratu ditu. Eta nabait, iazko foru eta hauteskundetan irekitako zirkulua itxe egin du, ez? PSRekin, Jaurlaritzan ere, koalizio gobernu bat osatuz. Parean, edo, bueno, oposizioan kokatu dira EH Bildu eta taldugu, bi koalizio alderdi hauek, nabait, haien proiektuak zehazte fase batean daude. Eta hurrengo urteari begira ere, bueno, ikusi beharko dugu oposizio dien aldetik konfrontazio hori nola landuko duten, ez, gobernuekiko. Nola zertan zeinekin euren arteko harremanak ere nolakoak izango dira, bueno, prozesu horretan segurazki AJ-ak ez die lanak erraztuko eta saiatuko da kontrasanak sortzen eta beste, ez. Termometro nagusia izango da eguneroko politika instituzionala, bai batzar nagusietan, bai Eusko Legebiltzarrean, eta baita ere estatus berriari buruzko eztabaida prozesua, ez, hasiko dana laster eta printzipioz bi urte irango duena eta testu Eusko Legebiltzarrean bere lanak emaituko duena testu artikulatu baten bidez edo danarakoa, ez. Bi urteko fase horretan ere gure esku dago zehaztuta dauka bere bide horri bat. Datorren urtean egun digora galdeketa ingo dituzte, eta bueno, hori ere kontuan hartzeko gauza bat izango da, ez? Eta gaina bi urte horiek amaitzean, 2019an, berriz ere hauteskundeak egongo dira, foru eta udal hauteskundeak, itxiko da ziklo, eta ikusiko dugu horre guztiak zenbaten duen, ez? Ea Bilduk eta Luguk gai izango dian orain arte AJ-ak eta PSek osatu duten gobernu formulea aurre egiteko proiektu bat eskaintzeko, bi urteko fase horretan ikusiko dugu. Beste fokoa jarriko nuke Nafarroan, urte bete luze gobernua osatu zenetik, aldaketa gobernua deiturikoa. Eta urte honetan, bai gobernua barruan, bi joera, nahiz eta gobernua aurrera egin eta sendo eta aldaketa garrantzitsu batzuekin, bi joera nabari dira, batetik orain artekoa mantendu nahi dutenak, eta pixkata ausardia gehiago eskatzen dutenak gobernuari, ez? Pixkata oreka hori mantentzea izango du erronka gobernuak. Eta bestetik, parean, oposizio lider nagusi bakar eta kokatzea UPN, eta bueno, orain arteko inkestek erakuste dute, nolabait, indarrak parez pare daudela, ez, batetik gobernuko alderdiena eta estetiko oposizioa, UPN gidatzen den oposizio horren arteko, orduan
urte bete honetako jardunak erakuste du, ba, bueno, nolait gobernu jardunak ez duela gehiagatu aldaketan gobernu edituriko hori, baina era berean ezin duela ere autokonplazentzian erori, ze UPN ba gertu dauka eta aurrera egin beharko du, ez badu nahi, ba, bueno, distantzia hori jatea. Eta bestetik, hirugarren fokoa jarriko nuke Lapurdin, Benafarroan eta Zuberoan. Bueno, oraintxe, gutxi barru, urtarrian martxan jarriko den Euskal Elkargoarekin, ez. Hor, bueno, ikusteko da, orain arteko zalantza batzuk usiatuko dian, ikusteko da, bueno, martxan jartzearekin batea ikusiko gu, ez, tresna horrek balioko ote duen hiru lurraldeen arteko kohesiorako eta baita ere nolabait hegoaldeko lurraldekiko harremanak garatzeko eta beste, ez, eta nik hori azpimarratuko nuke alor instituzionala.